Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti faltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz jainko jauna, Alberto Gotzai eta Eliz irakasle santua haundia egin zenuen. Jainkozko jakinduria eta giza jakintza elkarrekin ongi lotzen erakutsi zenion. Iguzu ark erakutsi jarraituz eta giza jakitean aurrera egiten gularik, gero eta hobeto zu ezagutu eta maita zaitzagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure bide eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Juan Apostoloaren epistolatik. Andre aukeratua, poza handia izan du zure semeak egiaren bidetik dabiltzala jakitea. Aitaren gandik agindua izan duzuen bezala. Eta orain Andren eskatzen dizut ez dizutik agindu berri bat ematen. Hasieratik daukaguna baizik. Elkar maita dezazuela. Eta maitatzeak jaunaren aginduen aurrean ibiltzen esan nahi du. Hori da hasieratik ikasi duzuen agindua. Hortan ibili zaitezte. Izan ere, gezurki asko atera da mundu hontan eta horiek ez dute aitortzen Jesu Kristo giza aragiatan etorri denik. Hori dioenak gezurkia eta antikristoa da. Zabiltzate ernez, zuen lanean frutuak handu ez. Baizik, txaribetean handezazuen. Aurregari joan eta Kristoren erakuspenan irauten ez duena jaungoikoa gabe bizi da. Erakuspenean irauten duena aitarekin eta semearekin bizi da. Jaunak esana. Aldi hartan, Jesusek horrela esan zien bere ikasleei. Noeren egunetan gertatu zena gertatuko da, gizonaren semearen egunetan. Jaten zuten eta edaten, eta ezkontzen ziren gizon emakumeak. Noe, kutxan sartu zen eguneraino. Etorri zen uholdea eta guztia galdu zituen. Berdin gertatu zen Loten egunetan ere. Jan eta edan, erosi eta saldu, landareak sartu eta etxeak egin ari ziren, baina Lot, Sodomatik atera zen egunean, su eta sufre eramutsi jausi zen zerutik, eta guztiak galdu zituen. Horrela izango da gizonaren semea agertzen den egunean. Egun hartan, etxe gainean dagoena, bere tresnak etxean dituela, ez bedi jaitsi, etxean dauzkan agartzera, eta berdin, soroan ari dena ez bedi atzera itzuli, gogoan izan Loten emaztea, bere bizia salbatu nahi ez dabilenak galdu egingo du, eta galtzen duenak berriro aurkituko. Nik diozuet,
Gau hartan, bi lagun egongo dira, ohe berean, bata hartua izango da eta bestea utzia. Bi emakume elkarrekin ariko dira, errotarrian, bata hartua izango da eta bestea utzia. Ikasleek esan zioten, non jauna, eta harek erantzun, gorputza nun, arramoak arabilduko dira. Jaunak esana. Oso evangelio apokaliptikoa entzun berri dugu. Munduaren bukaera gogorazten diguna eta baita gure biziaren bukaera ere. Azken finean, Jesusek nahi du hori ere garbi eduki dezagula. Ez gaitezela bakar-bakarra mundu hontako gauzetan itxatsita bezala gelditu. Hau da, mundu hontako gauzak importanteak dira, jainkoak maite ditu, nahi du guk mundu hontako gauzak estimatzea, baino ez absoluto bezala hartzea. No quiere Dios que las cosas de este mundo sean como absolutas para nosotros, porque realmente no lo son, porque son pasajeras. Y por eso nos dice y nos recuerda, no para que despreciemos el mundo o no lo apreciemos o no tratemos de, vamos a decir, hacer una buena gestión, tener bien organizado nuestra vida, nuestra casa. No se refiere a eso, no quiere decirnos el Evangelio desentiéndete porque total antes o después se va a terminar, no se refiere a eso. Hay que, y quiere además Jesús, y aparece en tantas ocasiones en el Evangelio, la importancia que tiene estimar la creación, cuidar la creación, querernos unos a otros, ocuparnos y ayudar a aquellos que más necesitan. Hacer una buena gestión de eso es algo esencial y unido intrínsecamente al Evangelio, aquello que nos ha enseñado Jesús. Pero tampoco quiere que nos quedemos solamente en las cosas de este mundo, en lo material, porque, vamos a decir así, sin ninguna duda hay que tener en cuenta cuál es nuestro, vamos a decir, destino. Y si no tenemos en cuenta, entonces vamos a decir que no vamos como despistados por este mundo. Por eso, aunque tampoco se esté siempre hablando de eso el Evangelio, en algunos momentos nos lo recuerda, y muy especialmente al final de este año litúrgico. Este domingo es el domingo 33, es el último del año litúrgico, el siguiente es el último, que es Cristo Rey, y luego ya empezamos el año litúrgico nuevo. Y en este final del año litúrgico, vamos a decir, la palabra de Dios escogida es la que tiene tintes apocalípticos, que nos recuerda esa realidad, no para asustarnos. Es decir, Jesús no quiere que sintamos miedo ante ello, no quiere que sintamos miedo ante Dios o ante el final. Es normal que humanamente nos pueda dar miedo, el sufrimiento, la muerte, etc. Pero quiere Jesús que en lo que se refiere a Dios, es decir, nuestra relación con Dios, no tiene que ser nunca de miedo, de angustia, porque no estaríamos entendiendo el Evangelio. Quiere que sea de paz, pero esa paz no niega la realidad que va a ser, ¿no? Y por eso nos dice, en la época de Sodoma y Gomorra, comían y bebían y se casaban y no sé qué, y en la época de Lot lo mismo, comían y bebían, y nosotros también comemos y bebemos, y está bien y hay que hacerlo, pero sin olvidar esa perspectiva, ese destino que tenemos. Con la confianza en Dios, Él nos ha hecho porque nos quiere, Él nos conoce, nos comprende, y eso es lo que tiene que dar paz en el corazón del creyente. Eskatzen dugu bada jaunari bere argitasun hori eduki dezagula beti. Eta egin izago orain gure eskaini. Gaurkoan, San Alberto handia ari gara ospatzen, kimikoen eta olakoen zaindaria. Haien guztien alde eskatuko dugu, mundu honetan dauden aurrerapen guztiak batez ere mesederako erabil daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eska.
handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hartu aita zerua, aitota hau begikoa, Begi honez, begira jauna gure eskaintza honi, zure semearen ekaldiko misterio ospatzen begunok, haren fruituak iritsi ditzagun, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoikoa guzti du, beti horri, Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Alberto Haundia santuaren jaiegunean, oza ematen diozu zure elizari, idar berriaren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspenaren izaz, baita laguntza ere, haren ointzaz. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarri hau. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerurrak beteri dauzka, zure izinak, osana zeu santu egizkizua da, hogeita hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zekoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dela. Afaldoa berri karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zue eta eran guztio kontatik, aurrere odolaren karizatata, itun berri eta betiko baren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori gari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gehitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santu horrekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean.
Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan bilan gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Carmen eta Iñaki, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkituaren guk guztiok betiko bizitze ditxi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatxuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zeitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honegan, zuri aita Jangoiko Alguztikun horri Espiritu Santuarekin batean, ostu eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutxien jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerrela batzena, saldu izaberi zure izena, eta horreli zure erremenua, egiteri zure naia zerua bezala horrean ere, dela ikuzoa horremonetako horia, barkatu gure zorak, gure gure zorrenei barkatzen digun ezkero, eta ez dut nire garbi bizireik bezen eta estuardietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure zelada apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala eman juztu elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi bezera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Jangoiko rezultotxa, zuten zen dezu munduko pekatakoa, erroki jauna. Jangoiko rezultotxa, zuten zen dezu munduko pekatakoa, erroki jauna. Jangoiko rezultotxa, zuten zen dezu munduko pekatakoa, erroki jauna. Hemen jangoiko egiko, txona mundiko pekatua kentzen duen. Zoriotsuak jaunaren mailaten duak. Amen. Oh,
egin dezagun otoituz. Eukaristiak niri eskerrak ematen dizkizugu jauna, eta zure bihotz onari eskatzen diogu, zure espiritua isur dezaiguzula, zeruko indarra hartu dugunon bihotzetan. Leialtasunaren graziak iraun dezan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, zaintzatela jainko guztiaduna, gaitak eta semeak eta espiritu santuak,